Kaso guztioi, jarraian zatika zaio desberdinak ikusiko ditugu. Lehenengoa, elkarrezketa. Ikusten duzuen bezala aurkezle bat izango dugu, eta astero gonbidatu bati elkarrezketa bat egingo dio. 10 minutu iraungo ditu. Batzuetan elkarrezketaren aurretik pertsonaiaren aurkezpen bideotxe bat jarriko da. Gainontzeko denboran gai ez hitzaileen inguruan hitz egingo dute, adibidez kultura. Eta elkarrizketatua gai baten inguruko aditua edo profesionala izango da. Bigarrena, erreportajea. Hemen dugu berriro ere aurkezlea, eta saio honek beste guztiak bezala 10 minutuko iraupena izango du. Hasieran aktualitateko gai bati sarrera emango dio, eta ondoren esandakoa bideo eta argazkiz jantziko du ikuslei informazio gehiago eskaintzeko. Ikusten duzuen bezala horretarako pantalla baten laguntza izango du saioari dinamismoa emanez. Hirugarrena, zukaldaritza. Hemen dugu berriro ere aurkezlea, zukaldaritzaren tarteari sarrera emateko. Lehendabizi pantailaren laguntzaz prestatuko duten plateraren aurkezpen bat egingo du. Bertan behar diren osagaiak eta plateraren osasun onurak aipatuko ditu. Ondoren, platoko zukaldera joango da, eta bertan janaria prestatzen lagunduko dion pertsonaia ezagunari emango dio ongi etorria. Elkarlanean dabiltzan bitartean pertsonaia ezagunak bere azken berria kontatuko ditu, saioari beti ere umorea emanez. Eta azkenik aurkezleak amaiera emango dio saioari. Laugarrena, lehiaketa. Oraingoan lehiaketa bat izango da saioaren muina. Eduki hezitzailea izango du lehiaketa honek, eta ikuslea izango da bertan parte hartuko duena. Eta saioaren hasieran erakutsiko dira asteko finalisten lana. Aurkezleak saioa datorren asterako frogaren berri emanez itxiko du.